Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon iritsi gara ostegun gizen bezperara. Eta gainera horrelako egun zoragarriarekin, gaur giroak udaberri itxura du. Barnealdean hego-haiza daukagu eta kostaldean ekialdekoa. Eguzkitako betaurrekoak jarri behar izan ditugu. 18 gradura iritsi dira hainbat termometro. Bai, zerua garbi dago, otsaila beharrean ekaina dirudi. Joango algara itxaso aldera. Geli horrez mugitu. Zer, nola, otsailako 23 den tejerazo bat egingo diguzu baino. Ez, baina irratsaio egin behar dugu, Ba, orduan metaforikoki joango gara itxasora, liburuen bidez. Itxas bazterrean bueno, horrela bai. eman zen idanitza, apar gainean bitxa uin gailurrean, odeitzan aingura itxasoan euria, maite berbazuria, promese derrura. Ekainaren azkeneko astea da. Uda hasi berria. Ia eguerdia da. Eguzkiak jada ederki jotzen du eta itsasoa bare eta urdin dago. Abokatuaren gana doan bitartean, Pedrok ondartzan dautzan emakumei begiratzen die batere disimulori gabe. Asun liburua horrela hasten da. Abelin Linaza Soroazkoeren hitzak dira. Eta gurera ekarri nahi izan ditugu gaur zendudelako euskal idazle eta aktorea 3 novela idatzi zituen Linaza Sorok. Asun iraganean galdua, eta aitortza. Gainera, gaztetan antzerki gintzan hasi zen, eta 80 marko hamarkadan Guen kale saioan aritu zen, urte luze xaturen pertsonaia egiten. Goen kalek oilategia dirudi, eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Egunetik egunera, lasataren itzalera, hemen bilduko gera, bioinar. Enuen gogoratzen Jesus Mai Lopetegi zela kantu honen egile eta abeslaria, baina ze Ze ona dan. Ziriak zirigoen kale. Baluzazko gatuak dauterran, ikusi dituz zure begien itxaso urdinaren noletan, barkuarin politxak pasatzen. Gaurko egunez hiltzen Marijin Minaberri euskal idazlea, andereño eta atalki ez izenez ere ezaguna. Idazle ibilbidea hainbat aldizkaritako kolaborazioen bidez hasi zuen eta euskal irratigintzan dugun aitzindarietako bat konsidera ezakigu. 1960 Parisko irrati nazionalak martxan jarri zuen Radio Côte Basque irratian ibili zen. 1987an Marijane kanta zan diskoliburu argitaratu zuen Oskorri folk musika taldeak. Diskoliburu honek egin zuten Minaberri ezagunago. Zan hikdakinan moduan ororen aintzinean, ez muziu ez madam, nik ez dautzut kanta eginen. Dakidan moduan ororen aintzinean, ez muziu ez madam, nik ez dautzut kanta eginen. Motordun txalupa batean zegoen itsasotik kostaldera bidean. Olatuak txikiak ziren eta urreokre kolore bat zuen denak. Film irudi zaharren gixakoa. Antzinea, ez hain antzinako irudia zirudien begia aurrean zuen paisaiak.
Gaurko egunez jaio zen Ugaitz Agirre idazle usurbildarra. 2018an Tximeletak Bizkarrean liburu argitaratu zuen. Sara Baleten historia kontatzen du eleberriak. Firentzen bizi den kataloniarra da Sara, historia irakaslea. Sorterritik urrun bizi da, baina egun batean aita oso gaixo dagoela jakinarazten dio ahizpak. Orduan sorterrirako bidaia abiatu beharko du. Oianeko pagoak blai, aideratu ziruelai, ostadarraren argian dira, hirurak pausatu nahi, hirurak pausatu nahi. Larroxak dira... Maite dut Hondarribiko uraren zurrumurru, txalupatxoen kulunka, uraren zurrumurru, maite dut. Isiletik poema liburutik lapurtu ditugu hitz horiek. Gabriel Kortak idatzitako lehen liburua da Isiletik, gerora beste 6 argitaratu zituen. Azkena 2016an Maitasunaren indarra izenpean. Gaurko jaio zen Gabriel Korta Donostian eta Aureretan hil zen 2020an. Nik badut beste esaldi bat. Zeruetan ihurtzuri karraskakari 100.000 simisten artean, eta gu lo. Itxasoan dituzken galerna edo gaitz izigarrienak ziztu saltxatzen, eta gu lo. Ez girea ba noizbait atzarriko. Gaurko egunez, 1985an zendu zen Pierrez Lafit, lapurtar apaiza, idazlea, kastaria eta euskalaria. Herri literaturan inguruan egin zituen ikerketa lanengatik da bereziki ezaguna. Aitzina eta herria agerkarien zuzendari izan zen, Ipar Euskal Herriko lehen talde abertzaleen sorkuntzan akuilu lan egin zuen. Bertsularitzarako soinuak ere sortu zituen. Hirurak Izango da zubiren batean, haizearen gordelekuko bidean, itxaso berriren batean, tanta urdin eta pinporta arroxaz bildurik. Ala, sinena da olorki hori. Tere irastortzarena, bere lehen obra 1980 argitaratu zuen Gabeziak deiturikoa. Urte berean kritika saria, euskarazko poesiari saria jaso zuen lan honengatik, obra poetiko oso oparoa osatu du arrezkero. Bere poemak hainbat antologiatan bildurik italierera, gaztelerara, frantsesera, ingelerara, katalanera eta gallegora itzulituzte. Ba, zorionak Tere irastortzari. Haze bidaia egin duguna euskal idazleekin. Bai, baina asteazkena da. Eta horrek esan nahi du, literaturatik musikara salto egin behar dugula. Lander Iruñek bere lau abesti kuttunenak zein diren kontatuko digu, edo kontatuko dio Iñaki Lasaeturari doinuetatik haratago podcastean. Eta hauskor dator gaurko musika tartea, ze odolaren mintzoak bere azkeneko diskoa aurkeztuko digu. Eta tartean hit pushka hau, Amesten dudana ezin badut bete, saidazun hor naizen. Txaloza parradak isildu zirela, ez altzara ohartzen, babestuko jugu kale utxetan, guretzako soilik egin. Ba, bostak eta lorden inguruan eurak entzuteko aukera izango dugu, baina orain saioa abiatu behar dugu, eta abiatzeko ere badugu beste zerbait horre bidean, ezta? Bai, sekulako erronka. Aritu ginen duela este batzuk Wordle jolasaz. Ba, gure bizio elikatzeko Wordleetik eratorritako beste batzuk erakutsiko dizkizuegu. Batzuk matematikari buruzkoak, beste batzuk txirrindularitzari buruzkoak. Benetan? Boi. Olo, ziklismoari buruz. Baietz nik irabazi. Izera, baietz nik irabazi. Quieto todo el mundo! Otsaiako 23 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri bigarren kafera.
Zuekin dantzan jarraitzen du, baina bere kamiseta kolekziotik gaur egokitu zaigu vinilo itxurako bat. Iñaki Lasa Etura, arratsaldeon. Arratsaldeon. Guapo, hori ere. Bai. Berria da? Ez. Bale. Bi urte amakit kamiseta erosi gabe igual, Noski, eta 2 urte hoien aurretik, 7.000 erosi zen itun. Goiurik ere arropa erosi pasa ditu azkeneko asteak, baina gehien txuena inoteritarako izango da. Mozorroa! Goiuri ezeiz arandi, arratsaldeon. Arratsaldeon! Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 354 ditu, arratsaldeak 4 eta 10, otsaiak 23 eta gu ere 3. Gero izango gara 6. Jesus. Bai, asko. Ze ondo, numerologia osoa proposta dena. Joko horretako prepatzen. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Untal Romeo entzuten ari gara, Olimpia taldearen, biko donostiarraren lan berria edo bideoklip berria. Gorka Urrak osatu du bideoklipa, eta hortxe ageri dira hainbat eta hainbat aktore eta euskal eszenako lagun. Kantu berezi eta bideoklipare berezi honetan. Nola esan dezu izena dula taldeak? Olimpia. Ara? Ze lotura? Atzo aurkeztu genuen, Keu Agritxaren Olimpia bestia? Egi da. Ui ba, ze polita. Gortaldea. Dena lotuta. Bihar orduan zer? Nola itzen da bestia, esan dugu? Untal Romeo. Bardun bihar Romeo Santosek abesti bat orkestu behar du, bigarren gaztean. Batxata. Bai. Hementxe datoze, hortxe, Seres Elektrikos diskoaren atzean izan dira hainbat ekoizle, Guille Mostaza, Alan Moxok, Los Planetas eta bestelakoetan ibilitakoa, eta aurreneko kantu honekin, Untal Romeoekin, pixka bat erakutsi diguten, nondik nora jo nahi duten. Lurru Zabiaga gurean izan genuen, gogoan dute bigarren kafean aritu zela, musikatik aratago ere, eta Iñaki Estebezekin osatzen du Olimpia biko hau, eta hementxe daukagu aurrerapen kantua. Bideoklipa, Lurru Zabiaga berak zuzendu eta idatzi du, eta badakigu Gorka Urra ibili dela kamaragile lanetan, eta bestelako hainbat aktore eta musikari bideoklip hau osatzen.
Garazi Guren, Amaia Berezi Artua, Naiara Oion, Unai Arrieta, Oskar Sánchez, Pedro Miguel dos Santos eta Jonander Bera in zuzen ere, ez dira gutxi ba, hor kasta edo osatzen dutena, kasta honekoa gainera denak ere. Galdetu beharko diogu jantzieta zein arduratu den. Ze, haze soineko politak. Ba, akaso... Denak nahi ditut. Akaso hemen kreditutan genuen, ni sortan... Ez zen agertzen. Ez, ados. Ba, maite duten tarteari heldu barko diogu, edo, ze martxa? Bale. Bai. Hasi gaitezke gure entzulen maite dutekin. Ze adibidez, hemen Gorkak idatzi du bere maite duta. Esaten du, nire maite duta da, martxoa topera da. Eta aipatzen ditu bere planak. Adibidez, Purrela Joren kontzertua, despedida eta bertso txapelketan gai jartzaile moduan ibiliko naiz. Ez galdu. Wow. Zuk bai ez duzu ezer galtzen. Erranin txintxo. Hernani Arrago. Inaki lasaetura edo Gorka Santesto? Nik uste Gorkaia guztiz Hernani hartuta dagoela. Ez, baino alkaterako bidean. Bai. Hasierak aurreratzen dira eta maiera. Zina zure maite dut Inaki? Jo, ba, gaur bat baino jo nik duen, baina etorri zaiten azkenekoa esango dut. Eta izenik eman gabe, gaur lagun batek esan digu aita izango dela. Orduan, ba, hoxe, maite dut da, lagun bat ez dizunean aita izango dela, ba, horrek poza sortzen du, eta... Poitu. Eta mendikan. Zer dezu Goiuri? Eta... Ai, ez dakit. Zer galtu behar nuen. Lehenengo, laguntaldeko lehenengo umea da? Ez. Bale. Ja, esperientzia dakau. Ja, osabazea, orduan. Bai. Ui, ze aurpegi izan da, bai. Ez ezkizu umea gustatzen? Bai, ozera, interrogatorio bat? Bai. Zegrazen ditu oso baditzia jola, baino... Hombre, zure kuadriakoen seme alabak, ba... Etxo, zinek zan du kuadrilla. Ez usan... Barkatu. Zuen lagun bat? Lagun bat. Lagun asko azkat. Barkatu. Hala ere, kuadrillakoa izan gabe ere, lagun baten semea da alaba, izan daiteke zure joa. Bai, baina... Bai, noski baiet. Gura bronka bota didan. Bronka ez, zuzen duen txaitut. Ez, herri eta egin diazu. Ez. Bai. Ui, Madri, nola gian. Jo. Ba... Ondi batera. Eta bertan ebilen goza bat probatu nahian neko xelebrea. Eta honek hartuko ote du antza nik nahi dudanarena eta justu probatara joan eta topatu nuen Tolosako neska bat, ezautzen hon gainea. Ui, bide zemen da, tal. Eta, probatzea gauza batzuk, eta gero hasi nintzen probadorean, esan jo, neska honek ulertuko du zer nahi dudan egin, ze jantzia ere bada, ulertzeko Tolosarri izan behar duzu. Eta Tolosarri izan da nahiko uler daiteke. Eta orduan, atera nintzen, ez aizu, barkau, eski nire plana da, Tolosar bat eta ez da gizeta, no seke, eta hau da. Bai, bale, super ondo! Eta, zen, jazta. Listo. Eta, antxe pospoki jo nintzen ere, opariarekin gero WhatsAppez ere bidal nituen argazki parat probadoretik, eta konfirmatu zidaten bilagunek, baietz. Bum, oso ondo asmaduta zehola. Eta, gogoa dauka, eta aste arte iristeko, hori estrenatzeko. Eta pertsona honekin topo egin dezakezu? Inauteritan, bai. Topo egingo dut. Bai, gainera pista emango izuet, egin dezakegu plano kontra plano. Lo amargo de la ciudad. Ui, ze romantiko izan daiteken hori, ez? Ze eufemismo polita? Aizu, Iñaki, egingo dugu plano kontra plano? Nahi dezunean. Ui. Eufemismo polita baino, da pixka, zagatun, ketun, tetun. Bueno, ez dakita izu, nahi titinorek nioiz horrela esan. Bueno, entzuleak apuntatu eta Goiuri topatzen zutenean. Egingo dugu plano kontra plano. Goiuri, zein da zure maite duta? Zuk empatia ipatu duzu, ez? Empatia esan duzu? Bai. Nire maite duta pixkat hortik doa. Nik maite ditut zu alaitzeko gezurrak esaten dizkizuten lagunak. Eta historiotxo bat kontatuko dut.
atzo gertatu zitzaidan, baina pentsatu nuen ez kontatzea lotxa ematen zidalako. Baina, jazta, 24 ordutan lotxa gainditu dut. Erosi nituen galtza batzuk, mozorro bateako. Eta, probatu nituen, eta, ez dute izten. Ez dute izten galtza hauek, ez dute izten, kremaiera, botoia, gaizki. Eta orduan pentsatu nuen, behar dut, taia bat gehiago. Eta orduan sartu nitzen dendaren webgunera. Eta ez da taia handiagorik existitzen. Ez da gola. Ez da existitzen. Osea, ez da agortu direla taia handiagoak. Ez. Niri sartza ez zitzaidan galtza, zen taia handiena. Eta momentu horretan pentsatu nuen, ai ama, ze gaizki ez, ze bizkat bagaude kondizionatuta hori pentsatzera. Taia txikiagoak hobeak dira, eta taia handiagoak ez dira indesiragarriak. Eta esan nuen, ai ama, taia handiena ere ez zait sartzen. Eta lagun batekin ari nintzen WhatsAppez. Eta kontatu nion, begira iritsi zait mozorrorako galtza, baina ez zait sartzen, eta gainera begira ze gertatu zaidan. Eta berak ezagutzen hau, oso ondo. Badaki nire gorputza nolakoa den, eta badaki galtza horiek, badaki ze gertatzen zen, ez zirela sartzen. Eta esan zidan, lasai neska, seguro taia gaizki dagola. Seguro konfunditu egin direla etiketa jartzerakoan, eta iritsi zaizkizu txikiagoak. Hau, seguro dela, taia ertaina, baino gaizki jarri dute, ze gainera online erosi duzu, askotan gertatzen da. Zuk taia hau eskatu duzu, baino ez. Askoz txiki, lasai, da, ez da gertatu, da, gaizki dagoela taia, eta ez zu. Eta pentsatu non, bira, gezurra da esatera izanera, badakit gezurra dela eskertzen dizut, eta esaldi horrekin geratuko naiz. Gaizki dagoena, enaiz ni. Taia da. Seguro Angela Davisek elaxe pentsatuko zula. Ziur. Lujanbiok punturen bate osa dezake horrekin ere. Bai. Beldurroiek seguru zilegi ere badirela. Eta amona konponduko lidake galtza. Seguro, ezkutuan gainera. Ondorengoetan Maurizia zenaren irintzietan gure ahoz botatakoetan Ba, guztia, Barkatu, esan digute, jada katxinba prestatuta goiuri eta inigo, txilaba esan nahiko duzu, ez da? Hombre, gauza esan gaizut, txilaba eta katxinba bi elementu oso lotuak ere badira. Baina inauteriak eta txilaba bai, baina inauteriak eta katxinba, ez? Emeklanek bazuna abesti bat, katxinba txilaba, ez? Ui, ez dakit. Ez? Bai? Txilaba katxinba, bai. Ez que emeklan da pixka eta referentzia zaharra niretzat. Zaharra, bai, zu babida jarrengo, txilaba katxinba kantu hau. Emeklanena, bueno, ez dakit emeklanena dan, ze emeklanena abesti askoekin gertatzen daken zazpikoekin bezala. Uste dezula beraiena diela, baina beste norbaitena diela. Orduan, hau ez dakit emeklanena izango dan edo ez, baina tira. Bueno, baina erantzutearren, nik ez ditut prestatu, ez txilaba eta ez da katxinba ere. Ez, bagizu pasatzean gorka, estresa normalean daukagula gauza komplikatugoekin. Txilaba etxean ezpada, majoren etxea junda beti topatzen zu baten bat, baina nik oraintxe jantziak 185 prest dauzkat. Nik gutxixo, eta gaur lagun batek esan dit, ez da Tolosarra, baina Tolosarra etorriko da bihar, eta esan dit, etorriko zinaken erekin txupina zora, ze, klaro, ez dut ezagutzen, bla, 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 eta esan dit, murgiltze kulturala egin nahi dut. Eta esan diot, bale, nik lagunduko dizut, baina horretarako nik beste mota bateko murgiltzea egin behar dut nire ganbaran txilaba topatzeko. Ze, ez da egin ondagoen. Txilabalekin enterko zarete saiora? Bai. Ondo iruditzen zaizu? Primeran. Perfecto. Nola irudituko zaitzar, ezki? Ez zer esan, baina pixka bat, eta entzulei ere ez diogo esan, baina pixka bat atondu dugu irratia. Hori izan maite dut posiletako bat. Ara?
Begira. Baina beste aukeratu dut. Zen bidea, nik maite dut Iñakiren maite dutak sortzeko gaitasun mugabe hori. Astian behin etorreta aukeratzeko. erresa da. Ja, hori ere egia da, baina, tio. Ni me biltzen nahi sufritzen eta txorradak esaten. Claro, eske zuk ez duzu astean behin egin behar, zuk egunean behin egin behar duzu. Wordela bezala. Txap, eta bordelari buruz hitz egin barri zuegu, txila bat akatxin bartuta gainera. Llegue al moro, me mandáis el cheque allí, que no pase lo de siempre, que me tenga que venir, que nadie malinterprete, pero hay... Baina, zenba denbora behar da bizitzan, Goiuri, hau dena egin alizateko. Tira, zure trebetasunaren arabera. Ze... Duela aste batzuk aipatu genuen Wordle jolasa, ba, maitasunarengatik pertsona batek sortu zuena eta zorionez euskeraz ere daukaguna Talaios kooperatibari esker. Pixka bat ingo dugula testu ingurutxoa, zagian norbaitek ez du ezagutzen. Wordlean, kutsatxoak dauzkazu, eta hitz bat asmatu behar duzu. Egunean hitz bat dago, eta zuk kutsatxoan edozein hitz jartzen duzu, adibidez garun, eta webguneak esaten dizu, begira, U badago, baina A ez. Eta letra hauek badaude, baina ez daude ondo kokatuta. Eta orduan, joan behartzara, hitz gehiago sartzen, azkeneko hitz hori lortu arte. Eta, segurako bizioa da. Bai, eta segurako denbora pila guten zaizu hor bizitzan. Noski, ze aipatu dugun bezala, berez sortu zuen estatu batuar batek amodio historio batengatik, beraz, egin dezakezu ingelesezko Wordle, gazteleraz ere badago, esan bezala Talaios kooperatibak euskarara ekarri zuen, beraz euskaraz ere egin dezakezu, hizkuntzekin abia balin bazara katalanez ere badago, frantsesez, alemanieraz, bueno, hori oso eleanitzeko balin bazaretez. Ni oraingoz saiatzen naiz euskarazkoa, gaztelaniazkoa eta ingelesezkoa egiten. Ez da gutxi. Ondo dago. Bale, baina hori dagoeneko ezagun xamarra da, aipatu genuen, esango nuke. Hoi da, eta baina esan bezala, nik 3 horiek egiten ditut, eta, klaro, egunean bakarra da. Hau da, hitz bakarra asmatu behar duzu egunean asmatzen badezu, edo ez badezu asmatzen, itxaron egin behar duzu. 24 ordu, eta horrengo egunean berriro urrengo erronka, egunean behin bezala. Eta orduan gertatzen da, gian egiten dituzula 3 eta gehiago nahi duzula. Eta gehiago, eta gehiago, eta gehiago. Beraz, sortu dituzte Wordleen aldaera berriak. Covidak baditu, hainbat aldaera, Wordlek ere aldaera berriak ditu. Eta ez dakit zeinekin hasi. Zuk esango zu. Gomentxin dagoeteko. Bale, azalduko dizuet Wordle Euskal Herria eta egingo dugu froga. Ados. Bale, zuzenean, Zuzenean hori egiteko, nik beharko nuke hemen bilatu ez. World mundua, ingelesez, World, Euskal Herria. Dena juntu. Bai, hori jartzen balin baduzu zure bilatzailean, nik uste dut agertuko zaizula lehenengo emaitza bezala. Ze urduri jarri nahi zen de repente. Ui, ama. Topatu duzu inoa? Arazo dauzkat Word idazteko. Listo. Oso ondo. Bueno, mena, agertu zait Pinkerton mapa del hemisferio oriental, hori izango World EH Foundation, hau Facebookeko pagina bada, Context Reverso itzulpena. V bikoitza, O, R, L, D, L, E, H, .talaios.coop. Horrela agian. Bai zuentzat eta bai gure entzulentzat. Bai, usteet L bat faltazte egula. Hiene, horrela gaizki gabe. World EH.talaios.coop. World
horren ondoren L bat jarri behar duzu. Lasai, jarriko denik. Listo, entzulek, jazta. Hemen daukazute, gure streamingean, hemen dago webgunea. Gizu zer den hau? Hau da... Mapa bat. Mapa bat ez, da silueta bat. Wordle euskeratu zuen taldeak, Talaios kooperatibak, joku geografiko hause euskaratu du oraingoan. Vale, hori da herriaren silueta orduan. Hori da. Berez, jatorrizkoa da Worldle, mundua, Bai. hitzarekin Wordle eta World hitzegen jolas bat, Frantziako garatzaile batek sortu zuen munduko estatuak asmatzeko. Horremen ere, silueta beltzez agertzen da, eta asmatu behar duzu, mundu osoan zein den. Eta orain Talaios kooperatibakoek berdina egin dute, baino Euskal Herriko herriekin. Zailagoa. Egunean herri bat asmatzea, hori da koxka. Vale. Mekanika, nahiko antzekoa du, Wordlen antzekoa da. Hemen ikusten ari zarete, horixe, silueta bat, eta hasi beharko dugu, horrela, hausaz, herri bat jartzen. Eta orduan gero jokoak izango digu, herri hori den ala ez, eta zenbat kilometrotara dagoen, benetan erantzuna. Lortu eta gutxura bera. Gutxi gara bera, begiratu. Hementxe daukazute, silueta bat. Siluetarekin niretzat zaila izaten da, estatuekin erreixagoa izaten da. Bai, adibidez. Arrigorriaga jarriko dugu. Arrigorriaga jarriko dugu? Tira ba. Bai, Arrigorriaga. Oso ondo, Arrigorriaga. Asmatu. Ez dakit. Arrigorriagatik 106 kilometro ego-ekialdera. Horixe. Hori da, Arrasate ez gehiago igual. Iruña igual. Altsasu, Iruñ. Altsasu, a ver. Altsasu jarri dugu? Tira ba. Altsasurekin zagatzen. Altsasu. 43 kilometro ekialdera. Beraz, urrunago orain. Iruña, baino goraka. Gertu dago, Iruña, baino pixka gorago. Hori ja Tolosatik gertu dago, Gauza bat esan behar dugu, spoilerra egingo dugu. Bai, alerta spoiler. Alerta spoiler. Ez balin baduzue gaurkoa egin... Bentsat gaurkoa bakarrikan. Hori, gaurkoa bakarrik. Baina ez balin baduzue oraindik egin edo horretan ari balin bazarete, guk... 2 minutu barru itzuli eta... Hori da, ze erantzuna esango dugu edo saiatuko gara bintzat. Zer diozu, Altsasotik 43 kilometrotara? Lerro zuzenean, Lerro zuzenean. Altsasotik 43 kilometro, baino... Lekun berri motz gatzen da. Gehiago... Bai, Goierri edo Tolosalde inguruak. Nik Naparra esango nuke, Nik Naparra mantenduko nintzateke. Altsasotik. Iruñetik goraka, baina... Baina nahiko, ekialde zuzen ari da markatzen, ez? Bai, nik uste segituan Naparrotik aterako litzatekela, Altsasotik. Baina kilometro asko dira, 43, Ekialdera... Berriro sartuko zen? Etxarriaranat. Jarri etxarria, Zona hori, ez baina etxarri Altsasotik nahiko gertu dago. Ez dira 43 kilometro. Bai, Iruñ herria igual, ez? Baina Iruñ herria igualderago geratzen da, iparraldero. Iparraldero. A ver, hor... Irurtzun? Irurtzun aukera da. Probatu. Hainbeste kilometro ez dira ongo Irurtzunera, baina ikusteko ekialderago mantentzen gaitun edo goraka donde la bialtzen gaitun. Bale, Irurtzun. Ezkeren aukera gehiago azkau, ez dugu zertan 3garrenean asmatu behar. Ui! 10 gehiago? 16 kilometro. 16 kilometro... Irurtzundik 16 kilometro. 16 kilometro. Wow. Aizara kontua? Hori ez da ezer, 16 kilometro. Herri txiki bat izango dela. Ez da lain erreixa izango asmatzeko ondo... Bai, adibidez, atzokoa Buñuel izan zen. Buñuel. Bai. Eta inauterik girotan egon da Lantz edoitako baten bat? Ui! Nor pasingo gehi igual ez. Probatu Lantz, bai. Lantz. Igual paseiten gara. Ja, egia kilometro ez da inbeste. Lantz. Asmatu. Ui! 7 kilometro. Ego mendebaldera. Hor bai herri txikiak izango jela. Bizikletan ibilizea inguru horretan, inigo? Bai, baino. Baina jakiteko ez. Gutxi, bai, ez. Eski hor zer dago. Larraio, zeolakon bat. Larraio, la tasa, holako. Hor zer dago, lantzen jor gaua. Listona. Hor...
Entzuleire bai jo galetu ez, Bai, animatzen laguntzea die- daukate, Laguntzea. Trampa egitea dore, bai, mapsen begiratu. Zuk zer Bueno, dezu, bueno, Iñaki? Nik la tasa, esan dut, Ah. baina la raiotz edo... Nik larraiotz esan dut, probatu larraiotz. Larraiotz. O bueno, nire mapsen begira nago zirratian ari gara eta aurrera egin behar dugu bai. zuei ez itxotzeko. Orduan, latasa edo zein? Larraioz nahiko ondo zegoen, gu mapsen Bai. begiratzen ari naiz. Bajarri la raiotz, a ber. Barkatuko jazu, baina zekin Ez dela da- jazten den larraiotz. Euskeraz, ondo izea. erderaz larraioz izango da. Baina hor euskeraz balin bago larraiotz. Larra jarrita ez dio ematen. Ez, Claro, a ber, ez den guztiz herri eta horretik ez den mapan agertzen. hori ere gertatu daiteke. Latasarekin probatuko dut? Ba, probatu. Latasa ere ez zaita agertzen. Ui? Ba, Inigo. Arosteri, Zaude ari naiz maparekin. ikusten hemen adibidez. Baina larraiotzeatik ez dagoen ez dut ulertzen, ze larraiotz herria da, ez da. Arostegi. Ni dakidan erde. Arostegi ere ez dago. Ba... A ber, Iruñeko merindadean zer dakagu. Hemen ez da ginik, ba, herri guztia dauden, Baina, Mm, Etxauri dagoen ingurun. eta lekun berri? Kunberri gorago, esango nuke. Eta altxasu jarri deo. A ber, Iruña zoa izango. Iruñea berago dago. Bueno, hau berago Ego, jartzen baina bai. 7 kilometro gutxi iruditzen zait. Baina, bueno, probatu. Ze bestela... Ez dakit, iraizoz da horri inguruan, larraintzar... Ze jarriko dut. Mateu atletiken... Bai, iraizoz, larraintzar, lizaso, arostegi, larraioz... Larraintzar ez zaita agertzen. Etxauri? Etxauri. Ez dakit seguro inguru hortan dagoen, baina... Ui, ez, urrundu egin gara. Urrundu egin gara. Bai, ez, jarritu behar dugu lantzekin. Lantzetik zazpi... Latasa bai dago inguru hortan, hori probatu dugu. Bai. Eta ez da agertzen. Bai, Nakagu Iruña astiz berdegunean. Eta burlata? Burlata urruti geratzen da. Bale. Horretan. Barkatu. Ez lasai. Lantzetik 7 kilometro? Buah. Kontua, ez badegu asmatzen... Lantzetik gaizki gatu, lizasora adibidez, zuzen, ego mendebalderuntz, 7 kilometro daude. Larraintzarrera ere bai. Lizaso ez dakit probatu dugun, Ez dugu probatu lizaso. Latasara egongo dira, antzeko 7-8. Lizaso ez da agertzen. Hauza, alkotz, arraitz, pilo bat herri daude, baina. Arraitz ez. Uien, baina zergatik. Aian Herrena ez dira herriak agertzen. Bai. Aizue, venga, goiuri, beste bat. Zea, hau, usta. Bai. Bale, norbaitek erantzuna da. Hori, bilatuko dugu, baina, bai, egia esan... Bai da, ez dugu spoilerrik egingo azkenean. Begira ze ondo. Gaur, entzule batek dio oraintxe, gaurkoa oso da zaila, maps erabilita ere ez dut lortu. Ara, Ua. ba begira. Eta denbora pixkat de eskaini diolakoan nago, Ba begira, Ba, ez da, alare lagundu nahi bagaituzue 688 zazpibi 54 telefonoan, zuen WhatsAppak eta Telegramak jaso ditzakegu, eta eskertuko dugu. Baina erraminta hau talaioseko lagunen babadokanik, eta abertze pasatzen den Naparroko herrikin, ze. Beste aukera bat, Goiuri, esan diguzu bat baino gehiago zen itula, ez da? Bai, badaukagu beste bat, zuretzat aproposa inigo. Txirrindulari entzat edo txirrindulari zaletasuna duten entzat. Kamaratik kanpora indet jarrita Iruña denba guztien jakiteko zerri zen, eta asmatzen zaila zen, bai. Asmatu duzu? Ez, jarriet Iruña beti bagarrikan emaitza jakiteko, eta asmatzen zaila zen. Ez dut esango zein zen, spoilerrez egiteko, baina... Ez dut ulertzen. Wordle probatuet, oaintxe telefonoan ez egiteko kamararen aurrean. Eta jarriet beti Iruña jartzagatikan herri bat jakindatzela herri hori, ikusteko emaitza zeintzen. Bukaeran esan egiten dizu. Bai, bukaeran esan egiten dizu, eta asmatzen zaila zen. Bai, trampa, sin más. Bueno. Ez dut asmatu gaur. Ez ez asmatu. Ba, zen herrixa. bueno, baina ez dugu spoilerrik egingo. Bai,
Txirrindularitza gustatzen zaizuenentzat, Wordelen antzeko bat daukagu, Baikel izena du, eta honetan prozesua berdina da. 5 letratako hitzan jarri behar ditugu, eta ze hitz mota, txirrindularien izenak, abizenak, txirrindularitzako izen potolo horiek. Nik onartu behar dizuet, txirrindularitzan ezagutzen ditudanak, zakitorrela hitz solteak direla, eta adibidez, beloki ez da lasartzen, eta petaki ez da ere. Beraz, inogo zure laguntza beharko nuke, gaurko baikelerako. Vale, bost izkiko izenak esan behar dira. Bai. Adibidez, hemen oso gertu eta euskal ziklista handi izan dena, Olano. Vale, baina ez da oso hitzona hasteko. Ez, vale, txintxin, ez jarri. Bueno. Aukera asko daude, kopik ere errepikatzen ditu BP, Lance Armstrong, Lancek. Lance jarriko dugu. Behintzat ez du hitzik errepikatzen. Lance. Badakigu A daukagula, baino beste ez L, ez N, ez C, eta... Olanore ezin du izan. Olanok ezin du izan ez. Ez, bale, proba dezakegu Yates, A bere tokian ez izango, baina numaitetik azteko. Hau asko zailagoa da, ze hemen txirrindularitzako ezagutzak eduki behar dituzu bestearekin hitzak dira eta joan zaitezke probatzen lagun, piano eta horrelakoak eta listo, baino hau askoz izena da bizena izan behar du kasunetan edo biak. Honek ja asko deskartatzen ditu, bururatzea izkita Roberto Eras, baino Ea ez daukagu, Evans, Cadel Evans, Alex Zule, baino Ea ere ez daukagu, Roglic, baino Zea ez daukagu. Roglic ez da sartzen. Roglic ez da sartzen egia da. Iban Baso, baino A ez da toki horretan. Eras probatuko dugu... Rojas, baino S-are ez dago eserik. Nik alare, Olano probatuko nuke? Begira, Kopi, Brandt eta Zupa dira jolasak berak, webguneak berak proposatzen dizkegunak. Probatu Olanorekin ze pasatzen dan? Olanorekin? Baize, A behintzat igual kokatzen dugu. Begira, A eta O kokatu ditugu, eta... Bale, eta horrek nahi dugu juri, O bat bi O dituela, eta hori ez dagoela bere tokian, edo O bat bere tokian berdean dagoela eta bestea ez dagoela toki hortan. Esango nuke bestea ez dagoela, baina ezin dut ziurtatu. Wow. Zen bakar bat A O horrela kokatuta. Dakiguna da O izkiarekin bukatzen dela. Eta A erdian duela. Hori da. Baina gian erresagoa da buruz errepaso egiten ari zarela, horrekin... Konturatu nahiz, izenak eta abizenek balio dutela. A eta O hola kokatuta eta ze hitz sartu dezakegu hor. Ze izen. K, D, F... Zurigo juri dozien bururatuta ere guk bilatuko dugu ziklista bestela, baina ez dakit. O bukatzen den ziklista asko etzaizkit okurritzen orain txe. Iban Baso aipatu dele, no? Nire oso zigiritzen zain, nik ez ditut txirrindulariak ezagutzen. Wow. Pentsa, ez bururatzen tur irabazle bat horrekin amaitzen dela, Pereiro, ez da gabitzen. Delgado. Beraz, esan dezakegu hau dela zaiena. Word Euskal Herria eta Baikelen artean... Hombre, exito handirik ez dugu, ez duzenean ibirikaren bi joko denetara. Egia esan... Tira hau ere utzi egingo dugu? Utzi egingo dugu. Hau ere utzi egingo dugu, norbaitek erantzuna balin badaki, bidali dezala mezu bat. Mezuren bat badugun hemen. Bigarren kafera. Ez... Bueno, behintzat, honekin ere spoilerik ez dizuegu egingo. Eta hemen dator nire ustez zaiena dena. Ze, klaro, orain arte aritu gara, izkiak, gora izkiak bera, eta jende askok esaten du. Ni zientziatakoa naiz, nik zenbakiekin askoz gehiago asmatuko nituzke, hobeto moldatzen naiz ni zenbakiekin, zuentzat nerdel daukago. Nerdel? Nerde jokatzeko? Izena hortik etorriko da. Nerdelgame.com
da esteka, eta hemen daukaguna zer da, utxune asko, egia esan. 6 saiakeratan lortu behar dugu ariketa matematiko bat. Hau da, hemen jarri behar ditugu zenbakiak eta gehiketak, kenketak, biderketak edo zatiketak. Adibidez, hemen momentuz dauzkagu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 utxune. Hemen jarri beharko genituzke, adibidez, 12 gehi 34 berdin 47. Gezurra da hori. Nola gezurra dela. 46. 46 da. 12 gehi 34? Bai, oso txiki ikusten hemen. Jo! Vale, hau probatuko dugu. Enter. Begira, honek esaten digu berdin ikur hori ondo jarri dugula, baina nahiko gaizki beste guztiekin. Hala ere, badakigu 2, 3 eta 4 zenbakiak ez daudela. Hau oso zaila da, onartu beharra dago. Eta gehiketa badago, baina ez dago Baina ez dago hor. Eta bi zifrako emaitza izan behar du. Bai, beraz izan daiteke gehiketa eta kenketa. Bueno, baina... Proposamenik bai? Edo bi gehiketa izan daitezke. Edo bi gehiketa... Ahora egiteko oso luzea da nik uste. Oso zaila da, baina... 8 gehi 7 gehi 1 berdin 16. Nola? 8 gehi 7 8 gehi 7 gehi 1 berdin 16. Berdin 16. Wow. Begira, badakigu bi gehiketa badaudela. Ez gau, 6 atzen leku horretan. Hortazten ez bat, bueno, haizu. Bi gehiketa daude, 7 badago, 6 badago, bat ondo kolokatu dugu. Ezkoa zen gezki. 7 gehi 6, 13, oza, 7 gehi 6 gehi. Men, Iñaki Lasaren burua sutan daukagu. 7 gehi 6 gehi 5. Hori probatzea nahi duzu? Bai. 7 gehi 6 gehi 5. Berdin? 13 gehi 5, 18 die. Bale, 18 zendu izan. Zergatik ez? 8 ez dagolako. Baina, bueno, jarri eta ea zaratatzen den hemen. Oso ondo. Vale, orduan 17 izan behar du, 6 gehi 6, baina 5 ez dago, 6 gehi 6 gehi 7 19, izan ditek ez? 6 gehi 6 gehi 7, berdin, 19. Juhu! Hortxe daukagu! Earra! Gauzat esango dizuegu. Hau harritzekoa, 3 sasikazetari asko zobeto, zenbakiekin hitzekin baino. Bai, alarenik atzeuta geratu naiz ziklistaren eta iritsi naiz. Asmatzera, baina ez dizut spoilerrek egingo. Oso ondo. Pista bat emango dizuet. Bai? 2 pista, italiarra da, eta Kroaziako turran etapa garaipen bat dauka. Wow. Kroaziako turrekoa izan da... Wow. Laguntzen dina. Pista gehiago, eske bestela taldea esaten badu, talde horren ziklistak ikusi eta 20 bat izango dira. Gaur egungoa da edo izan dakoa? Urteak daramatza, ziklismo profesionalean, ez da oso ezaguna, uste dut esango banizue Goiuriri ez heliokela sonatu ere egingo. Zuri ez da egiten Iñaki. Baina bai, ez da oso ezaguna. Pro Tour mailako ekipo batean, talde batean dabil, eta azken urte honetan, denboraldi amaieran, bere zuzendari edo bere arduradun nagusiarekin polemika itzela izan zuen talde batean dabil. Italiarra da, eta Kroaziako turran eta pagaraipen dauka. Horrekin nahikoa duzu, 5 hitz, amaitzen da, erdian aba dauka, eta bere abizena da, ez da izena. Hortxe.
Eta dagoeneko segituan hasiko gara soinu probetan, Luken Arkarazu gurean dugulako dagoeneko, eta soinu probak behar bezala egiteko musikarekin utziko zaituzte guain zuzen ere, Iñaki Lasaetura Lander Iruinekin izan delako, Iñaki. Ze girotatik ibiliko gara Landerrekin? Egia esan denetarik. Beak bidali zenidan bera aukeraketa esan zian, ja, Kriston Parrengo dezu. Eta, bueno, parraz genunin, baina oso aukeraketa bitxia, kuriosoa, desberdina, eta desberdin esan nahi dut, abesti bat bagoitzetikan, ez da beste egin izan duten desberdina, eta giro askotan murgilduko gara. Ados, aizue, arratsaldeko 5-10 minutu gutxiago, bagoaz Lander Iruinen doinuetatik haratagori entzutera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gaurko doinuetatik haratago saioan Lander Iruin gonbidatu dugu. Kazetaritza munduan ezagutu nuenik, baina kazetaritzan ez ezik ikusentzuneko ibili da, dokumentalekilea izan da, komunikatzailea dela esan dezakegu, eta gaur egun fokun dago lanean. Arratsaldeon, Lander. Hau, Iñaki, txaldeon. Ondo aurkezpena edo zerbait astu dut? Bai, nik uste txukuna agertu dela, ez? Hasieran komentatzen genuen denetatik egitea tokatu zaidala, eta ondo laburtuta. Bueno, realzaleare esango dugu, ze askotan hitz egin izan dugu guk realaz eta futbolaz ere. Bai, realzalea ere bai, amorratua, zubezela. Hori da. Bai, realzalea ere bai, eta bueno, anoetara juten da noitakoa. Amorratu hitza ez dut esan delako, seguru berak esango duela eta egia da. Eta musikazale amorratua ere, edo ez hainbeste? Bai, musika betidanik gustatu zain zait, txikitatik, txikitan biolina jotzen nun, gitarra ere pare bat urtetan ikasi nun, eta musika entzutea asko gustatzen zaion noietakoa. Edo zein momentutan, kotxean nahola, edo dutxan nahola, ordenadorean lanean, eta bai, beti nerekin, musikan beti nerekin dago. Bai, egin behar nuen galdera zen komunikazioa zuluizako ardatzetako badala ikusi dugu sarrera labur honetan, baina musika ere bai, musika beti baldin mazaude musikarekin. Bai, nahiko, orain ez zain beste, baina gaztetan nahiko frikian nintzen, goatzen nahi zer deskarga egiteko programa horiek, eta neukan kriston zerrenda eta kriston musika pila neukan. Orain hori asko gustatzen zait eta askotan entzuten dut, ez daukat horrelako frikismo hori, baina bai, musika beti da nahi gustatzen zait bai. Niri berdina gertatu zait, bai Mulekaza eta hoien garaien, bai geroago blog pila bat zeuden garai horretan, deskargatzeko liturgia bat zegoen, blog jun, begiratu. Musika pila bat horrela baina. Eta gaur egun Spotify eta abarrekin galdu du apur bat xarma, erraztasun pila eman ditu ere, baina egia deskubritzeko eta batzuetan zailago dela. Horrein jendeak egiten ditu playlistak, Spotify eta horrela, nik hori ez dut egiten. Ni zuzenean YouTubeen sartzen naiz eta bueno, alternatzen noa, gaina estiloa, entzun dezaket pop, entzun dezaket hip-hopa, entzun dezaket reggaea. Eta baina hori gaztetan, zan mundu bat programa horiekin egiten zana. Bai, gainera, gero mikrofonotik kanpo agian sakonduko dugu, baina nire kauten teoria bada YouTubek, Spotify hauek, beraien gomendioekin oso homogeneitasun batera ematen gaitu dela, beti gomendatzen digute oso antzekoa den zerbait, edo beti gomendatzen digute 3-4 bat alde, esatezula, bai, ezagutzen dutela utzia egiten, eta beste garaien heterogeneoa ginela, eta gainera ez homogeneo heterogeneo hau doainek ekarri edo musutrukona, zezuen gaur egin dezun aukeraketa, gero esango dizuko osatu zaizun edo ez, baina oso aukeraketa heterogenoa eta interesgarria izan da. Bai, garrien pixkat denetatik. Horrekin lotuta ere bai gainera, ez? Pixkat iraganean edo haurtzaroan, erabezaroan entzuten dituen 4 kanta ekarri ditut, edo bintzat garai hartara eramaten
dizkidaten kantak, eta bai, bueno, lehenengoakin hasiko gana, baldin bazu. Hori da, aurkeztu nahi duzu entzungo dugun lehenengo abesti hau edo? Vale, bai, bueno, oso laburki, Kanta hau da, bueno, ez dakit saioaren eskemak apurtuko ditudan. Ez pentsa, lasai, denetarik entzun dugu. Baina, bueno, Eda Pavarotiren Es un dorma. Eta zergatik abesti hau, bueno, txikitan, abesti hau da 94koa, orduan nik hartan 4 urte nezkan. Eta, bueno, Pavaroti omentzan, abeslari bat niri txundituta uzten induna, etxean agertzen zanean telebistan, amak kontatzen zidan, itxu behiatzen niola. Eta orduan Es un dorma da kanta bat asko gustatzen zaidana, gutxitan entzuten dut, baina entzuten detenean relajatzen hau edo deskonektatzeko balio dit. Eta iso horregatik egarriet. Jendeak ez deskonektatzeko bentsat, baina entzungo dugu Es un dormaren zatitxo bat, eta jarraian segituko dugu abesti hau aukeratu izanaren arrazoiak arilkatzen. Oso ondo. Fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza, ma il mio mistero è chiuso in me, saprà, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà. Ed il mio bacio scioglierò il silenzio che ti fa mia. Balander, ze zaila den abesti honi volumena jetxi whisketan hasteko. Hemen Pavaroti daukagu gure gainean hitz egiten, eta ze zaila da Pavarotiren gainetik hitz egitea. Bai, ez dakit oso inspirazioa deskonektatzeko kanta da, ez dakit, hor gaina, uste Mara Adentro pelikulan agertzen dela kanta hau, eta agertzen da momentu batean non San Pedro dago ean, bere gaixotasun horrekin, eta etortzen zaio inspirazio puntu bat, edo ez dakit inspirazio puntua, edo bere buruaz beste egiteko ideia pasan zaio burutik, eta imaginatzen du kanta honekin nola litzateken gaixotasun hori horrekin amaitzea, ez? Eta imaginatzen du bere burua belardien gainetik egan eta aske, eta ez dakit, transmititzen du horrelako askatasun puntu bat, edo... Gainera hau, okerrezko nez, eta oker banago bronka segitu amotako jate, baina Pucciniren opera bateko abestia da, pieza da, eta letrak opera horretan eta letrak duen indar hori bukaeraldean, justu, nik pelikula hori ez dut ikusi, ikustekoa den pelikula horitekoa dela, ikusi gai daukat, baina imaginatzen dut zein darra hartzen duen estena horrek kontatu dezunarekin, eta bukaeran, kasunetan Pavarotiren bertxe gerrizulako, dintzera, irabaziko dut, horrek hartu behar duen indarra, justu pelikula horrek duen mezuarekin eta San Pedroren historiarekin. Gladiatorren ere badago antzerako estena bat, ez? Bere familia... Máximo Meridio, Décimo edo, bai. Hor badoa garia ikutzen eta musika klasikarekin da estena hori. Ez dakit, Andrea Bocelli ere bai asko gustatzen zait, apuntauta ekarri dut, ez aztutzeko, Conte Partiro abestia. Ez dakit, dira abesti batzuk oso puntualki entzuten ditudanak. Bai, agin ez da egunen entzuten. Baina entzuten dituzunean, ez dakit, hori asko relajatzen dago.
Nik etortu behar dut, uste dut hiru tenorek egindako zati bateko bertsioa dela YouTubeen ikusi nuena aspaldi. Noski, hau da, denok ezagutzen dugun abesti bat. Akaso norbait ezatezu, nesun dormata? Ez da gizarra, hartzen dio ez eta, nesun dorma, noski. Eta gogoan dut, ez dakit ze unez, baina sensible negoen, sensible otea askotan gertatzen zaigu, eta jarri ninduen abesti honek, gaina Pavarotiren bertsioan, oioi purdi bat, enintzala negarrez hasi, mirariz, eta uste dut jende asko egingo zula negar hau entzuten, gainera Pavarotik bertsio horretan edo bide horretan begiek egin dute dirdir bat bintxera azkeneko hori lortzen duenean perfecto egitea, bera konturatzen da perfecto egiten duela, eta da lortu dut. Bai, eta hori aipatu duzu gaina Los Tres Tenores ere bai, ez? Bai. Orduan, goatzen naiz atxonak bazuela Los Tres Tenoresen CD-a, eta ziren Pavarotti, Plácido Domingo eta Carreras. Hoi da, bai, beti hirugarren astutzen zaigu normalan. Bai, beti egon da bueltak atxonaren etxean, eta ez dakit, engantzatu ninduen agian zedorrek, ez dakit, ez naiz gogoratzen zergatikan entzun nuen Pavarotti hainbeste aldiz. Bai, egia esan, ahots horiek hainbesteko indarra dute, ez dela harritzekoa aur batei horrek harridura eta interesa sortzea, ez? Bai, hortikan izango zen, baina betidanik, hori naiz eta askotan ez entzun horrelako abestiak, entzun daitu danean, hori zu bezala, ez? Oioi purdia. Eta ez dakit oioi purdia ere sortzen dizudun entzungo dugun bigarren abesti honek, baina nago haurtzarotik, gaztarora ez agian, baina nerabezarora pintzat jauz egingo dugula, ze adinantzeko gera, eta Doberren Serenade izan zen askorentzarako gure nerabezaroko soinu bandarako zati importante bat. Bai, nik abestia deskubritu nuen, nik 8 urte neuzkanean edo, zegoen serie bat, serie espainol bat, Antena 3-en Compañeros seria. Bai, noski. Oso serie, nentzako oso ondo zegoena, gai sozialak eta oso ondo lantzen zituena. Eta egin zuten gero pelikula bat, serie horren arira. Eta pelikula horretan agertzen zen abesti hau, Doberren Serenade. Nik entzun nuenean, flipatu ninduen, ze polita ze hona abesti hau, nik ez nuen taldea ezagutzen, Doberren ezagutzen, eta abestia ere ez nuen ezagutzen. De hecho, hasieran pentsatzen nuen inglesak edo amerikarrak zela, inglesez abesten dute. Eta Serenade horrela deskubritu nuen, eta arrez geroztik nire talde kutxunetako bat, nerabezaro horretan. Entzungo dugu abestia, eta jarraian sakonduko duzu berriro, Serenade eta Dober kutxun izatearen arrazoi inguruan. She broke her coat and she put on her jacket. Now they're scared because she's really gone. And I relate to my best friend. Do you remember? She was so young and now that we're burning, they're scared because she's really gone. And if it's going to be my destiny, I don't want to wait till it comes to me. I will work so hard, my hands will hurt. I will pay my sons of stolen hate. Serenade. Bari gara entzuten Serenade, eta egia esan, nire oioi purdia ez, baina nire oroitzapenak etorri zaizkit burura, baina ez da nire txanda, zure txanda da, eta kontatu ze oroitzapen edo ze indar du Doberrek. Bai, hori da indarra, ez? Abesti guztiak dira garrasi bat bezala. Bai. Barne garrasi bat edo... Eta ez dakit hor baditu pila bat abesti onak direnak, eta Dober etorri zitzaidanean burura lista osatzeko esan, ez daitik Serenade eta ez Devil Came to Me, edo King George, edo ez dakit, ez? Baina bai, izan nintzen oso fan, gero 2002-2003 urtean ateazun The Flame diska,
Eta hori ja limitan dago, baditu abesti batzuk onak direnak, baina hortik aurrera sartu zen elektronikarekin, edain zuen bai, garai horretan modan zegoenari heltzeko modu bat, heldulekua bilatu berriro batzui nostalgetik heltzeko eta jende berria engantzatzeko modu horretan, entzuten saiakera bat, baina nahiko Horria pista galdu nien, eta hoxe batez ere, lehenengo diskak izan zean kristonak. Izan zen gainera ez dakit, errokarekin edo eukin nuen lehenengo kontaktua. Rebeldia puntu horretan zaude, edo ez dakit zergatik. Hori pasatzen zaidan. Eta talde horiek beti bihurtzen dira kutxun. Bai, gainera hori azkazu, osea, ez dakit zenbat urte gutko nintuen, 10-11 urte edo hortikan. Bai. Eta goatzen naiz adibidez, sartzen nintzala nire gelan, jartzen nituen dobren abestiak, hartzen nuen raketa bat, eta raketa batekin nire gitarra jotzen nintzela, Eta ez dakit, azkatu zoro izapen kuriosoak doberrekin. Hori, roka ezagutu deskubritu nuen, egiten nuen mongolada hori nire gelan gitarrarekin. Ez dakit, ematen zian oso rollo ona, niretzako liberazio puntu bat bezala zen, en plan garraxi, bestea garraxika, doren kantak. Eta ez dakit, aukeratuzun hirugarrengo musikariekin, Añi Dualdelekin ere raketa eskuan jo izan dezun bera bestiren bat. Edo akaso ez? Kasu hontan ez. Ez, imaginatzen nuen ezetz, bai, gitarrarekin oso trebea da, maixua da, baina desberdina da, ez da beste liberazio puntu bat egon daiteke Añi Dualde entzuten, baina ez nera bezaroko rebeldia hortik helduta. Bai, Añi Dualde karriet, batetik nahi nolako karri Euskal Herriko kantaren bat. Eta, kasu honetan ekarriet irten biderik etzen kanta, hau ere 80. hamarkada hasierakoa, uste dut. Eta, da talde bat beti presente gondana gure etxean, gu uda partean eta iparraldera asko juten ginean, familiakin, eta, opor garaietan. Nafarroa eguna Baigorrin, Aberri eguna Donibane Garazin eta horrelakoak, eta hor mitinen aurretik edo ospakizunetan beti Añi Dualde dago fondoan, hemen Ruper dagoen Añi Dualde. Eta pertsonan ez badago, bozgora gaiotan egon. Bai, bozgora gaiotan batez ere. Eta, aparte nire izo osoak dira oso fanak, baina oso fanak kontzertu guztietara juten dira. Zeona. Eta nire osabaren kotxean asko entzuten zen Añi Dualde, beti egon da hor. Bai. Eta kasu honetan ekarri eta beste hau zenetzako oso gogorra da. Lehenengo baldin bat entzungo dugu edo... Bai, uste dut, entzungo dugu pixka bat ere jartzeko testu inguruan. Beti barkatu leike. Eran asko ze garrantzitsuagoa. Ez ahaztea. Lander, zergatik, zer du abesti honek berezitik Añi Dualde? Lander, zergatik zehazki abesti hau? Aipatu duzu, letra, gogorra, mezua? Bai, Añi Dualderen kantak beti dira bereziak, beti dira reivindikatiboak, eta oso gureak, ez? Bai. Eta kasu honetan torturari buruz hitz egiten duen kanta da. Eta metafora gutxerekin zuzen. Torturak sufritu dituen pertsona baten kontakizuna edo idatzia. Eta, hil arte torturatu duten pertsona bat, eta hil ondoren ja libre bezala edo aske geratu da. Eta, gogorra bestia, polita, zen melodia oso polita duka. Eta hoxe horregatik egarriat.
oso berezia delako, eta Anje Duvalde asko gustatzen zaidan taldea delako ere bai. Gainera, esan duzu, melodia polita da, eta aldi berean nolabait, eta segurazki nolabait hori da letrari esker ere, tentsioa mantentzen duen melodia bada. Abestia garatzen duan enean, badauka gitarra horrek eta tentsio bat lotzen zaituena abestira. Bai, eta gaina... Bueno, Euskaldunak, ez dakit, itxiak gehala ez dute, baina nik uste oso sentibera gehala, ez? Eta horrelako kanta batekin, non, bueno, hemen gertatutako gatazka politikoaren ingurua hitz egiten den, eta kasu zehatz baten ingurua hitz egiten da, torturari buruz hitz egiten da. Oso gai, berezia dana hemen Euskal Herrian, ez? Oraindik ere presente dagoena mahai gainean, beti egiten du bereziagoa egiten du kanta. Gainera orain pasa berri dugu torturaren aurkako eguna Euskal Herrian, otsailaren 13an, eta hori ez, azken egun hauetan oso presente egon da tortura eta torturaren aurkako borroka hori. Eta proposa ikusiet abestia bekartzea, saiora. Asko fikatzen zara mezu politiko horretan abestietan edo zain beste? Agian euskal taldetan bai, oski bestetan euskal gatazka ez da hain ageria. Asko begiratzen diozu horri, ez hain beste edo? Da leheno komentatzen genuna, igual gaztetan bai, gehiago, askoz gehiago. Horregatik, eta noski gaia bera ere presentago zegoen eta gaztea zeanean beti nahi duzu, ez dakit, pentsatzen duzu aletxo bat jarri dezakezula, lapurrak dezakezula edo hori ez, rebeldeago zea eta ez dakit, gehiago deitzen dizu horrek edo gaina orain denetatik aldatzen duzu estiloa, beste fase batean zaude, denetatik entzun duzu, nazioarteko gauza gehiago, orain dagoen musika mordoarekin, daukazu denetatik, ez? Eta leheno igual egia da, akotatzen zenula gehiago euskal musikara, reivindikatiboa zen musika horretara, hori ere nik uste galdu dela, gaur egun. Aipatu duzu Anje Duvalderekin euskal herritar bat ekarri nahi zenuela, eta gaur entzungo dugun azken abeslaria ez da euskal herritarra, baina izan zitekeen. Eta musikari horietakoa euskal herritarra izan gabe, honorifikoa eman badaiteke naziotartasuna, Manutxa hori bihurtu genezakela euskal herritarrere. Bai, oso gustokoa Manutxa hori. Mr. Bobby abestia aukeratu duzu eta gainera aipatu diazu. Mr. Bobby, baina bertsio zehatz bat, ze bertsio? Bai, Baionan emandako kontzertu hortan egiten duen bertsioa, kontzertu hori nik uste 1000 aldiz ikusi dietela YouTubeen. Eta, pixkat Manutxa zergatik ekarri eten, gogatzen naiz Manutxa deskubritu nuenean, Clandestino CD izan zen lehenengoa, uste dut. Eta lehenengo alditzen zuen unean, pixka musika raroa, porque nik ordu arte ez duen entzun horrela. Ulertzen dizut, bai. Oso, ez dakit, experimentala bezala niretzat. Bai. Etzen Euskal Herrian entzuten genuen hori, zuk aipatu aurreko abesteri buruzketan eginen aipatu bezun hori, ez? Erreibindikatibo edo baginen burbuja baten, molde baten, hori da molde batean, eta hortik kanpo, bai, ulertza ditut. Eta hori, hasin nintzen entzuten, eta sin más, baina hor egontzen abesti bat oso fuerte jo zuela izan zela Me Gustas Tu. Bai. Eta hor da nire lehenengo kontaktua Manutxa horrekin. Eta gero nire bezaroan asko entzun nuen Manutxa hor. Eta nik uste gehien disfrutatu duten kontzertuetako bat izan dela Donostin duela urte batzuk eman zuena Piraten harira. Kontzertu hori izan zen, hostia zurri holan Donostin eta kristona. Oso zuzenean ikusteko artista badagia esan. Bai, asko disfrutatu nuen, lehenengo aldia zen, zuzenean ikusten nuena, lehenengo aldia eta bakarra. Eta hoxe, eta gaurkoan Mr. Bobby kanta egarrietz, hemen pasazait, pixkat Doberrekin pasatzen zitzaidana. Zein aukeratu. Eta lehengoan hori, abesti ezberdinak entzuten Manutxa horenak, esan Mr. Bobby eramango dut. Bai, entzun dugu Pavarotti, entzun dugu gero Doberren rock alternatibori, Anje Duvalde ere ekarri duzu, eta Manutxa horekin
estilo asko daude, me gustaztu esan dezun hori, Santa Maradona, daude asko, eta aukeratu duzu bat oso estilo edo behintzat musikalki reggae edo toke bat baduena. Bai. Orduan da, esan dugu bezala heterogenoa zen gaurko zure aukeraketa, eta abesti honek zer dauka berezia. Bat aukeratu hartzen, eta baketa akaso bi egun barru, agian beste abestia aukeratuko zenuela Manu Txaurena, baina zer du Mr. Bobik, zer du musikalki, edo kontzertura ikustian, edo Donostiko kontzertu horretan, zergatik erakatzen zaitu hainbeste Mr. Bobik? Gehien bat bi motibogatik, bueno, bi o hiru. Lehenengo, Baionarena bertsoa esan dezuna hasieran, desberdina delako, CD-an agertzen dan, desberdina da, zeren ez dakit biziagoa da, erritmo gehiago dauka, kontzerturako egina dago, eta nik uste horrek puntxo gehiago daukala. Eta gero, Bob Marley elpatzen du lako. Letran, nik Bob Marley ere asko entzuten nuen, gaztetan, eta deskubritu nuen abesti hau, zergatik abesten dio Bob Marley Manu Txau. Eta hori Mr. Bobby deitzen da bestia, Bob Marley-engatik, eta horrexegatik, ez dakit gero, Baionarena bertsioan dauden abesti guztiak dira, kontzertu horretan dauden kanta guztiak dira oso ona. Orduan norbaitek entzuten gaituen norbaitek, nebaldin badu deskubritu Manu Txaoren kontzertu potente bat, Baionarena Azteko hortik eta azteko. Gomendio bat ematea da gaurko solasaldia bukatzeko modurik onena, edo ia onena, ze modurik onena zu agurtu ondoren Mr. Bobby entzuta izango da. Mila esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zure Iñaki, plazer bat. Sometimes I dream of my reality. Sometimes I feel so calm. Sometimes I dream about the wild, wild world. Sometimes I feel so lost. Hey, Bobby Marley, sing something good to me. This world go crazy. It's an emergency. Tonight I dream of my fraternity. Tonight I say, one day my dreams will be reality. Like Bobby said to me, hey Bobby Marley, sing something good to me. This world go crazy. It's an emergency. Tonight I watch through my window, and I can see no light. Tonight I watch through my window, and I can see no light. Sing something good to me. This world go crazy. It's an emergency. Hey, Bobby Marley, sing something good to me. This world go crazy. Why yo yo yo? Why yo yo yo? Why
Arratsaldeak 4:20 izango ditu segituan eta hementxe zareten Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafean eta guk geldialditxo egin eta bixi bagara segituan gure hurrengo gonbidatuekin musika zuzenan izango dugu gaur elkarrizketa akustikoetan. Gara urtekaria 2021. Urte ziurgabe bateko grafikoak, kronikak, datuak eta irudiak. Euskaraz eta gazteleraz. 216 orrialde oparo irudiztatuta. Asteburu honetan, kioskoetan, Gara urtekaria 2021. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueltan da odolaren mintzoa. Auskor disko argitaratu berri du Zurbilgo taldeak, txipenaren aurka argitaratu eta urte batzuetara. Luken Arkarazo, Jokin Irastortza eta Beñat eta Joanes Txueka indar berrituta itzuli dira lan berriarekin. Lautik 3 etorri zaizkigu bigarren kafera gaur elkarrizketarako eta akustikoa Lukenen esku utzi du taldeak. Ongi etorri bigarren kafera odolaren mintzoa. Ongi etorri baita, arratsaldeon, Oain bai mikroak irikita daudela. Arratsaldeon. Esan duzu Iñaki lautik giro etorri direla, baina lehenengo bat iritsi da eta gero beste biak. Bai, txandaka. Bai. Ia. Zuek ere eskursio egin duzu. Bai, erdi galdute biliga. Bai, ez da lehenengo aldia eta zoritxarrez azkena ere ez da izango, baina... Baina, ze horla, hain misteriotxu, esan behar duzu, Ez, azaldu. Bueno... gure entzulek badakite gure laborategian non dagoen, Tolosan dago, baina dirudi gure gonbidatuek ez dakitela, eta Donostira jundia. Nahi gauia. Eta are larriagoa da, ze donostiarrak balira hiritar zentrismo hori, eta uler genezake, baina Zurbildik herriaren defentsan ez ateratzea, hori zaiagoa da, mutilek. Nik etortu berdet, hemen lanitzetela eta horretik etorri nahizela. Azkenean etorriko nintzen. Esan ez, eta benetan diotxut jarri behar dugula arbela gure Donostira juten dien gonbidatuen izenekin. Eta gero erabakiko dugu ze egin, izen horiekin. Bakizu behin olako zerbait iten denean arbela jarrita, gero ez da inor Tolosa, ez da inor Donostira jungo, tenak Tolosera torko dira. Bueno, ondo, Baitzerdi. Gero Donostiara joan dere saltxa badaukagu, ze Igarako poligonora joan ezkero, Gararen eta Naizen egoitzara, bertan gure estudio goraintxe lanetan dira. Horregatik, neurri batean, digitalki entzuten duzuenok, entzuten duzu egokiena ezen zaratatxo bat, Naizen webgunean, moldaketa lan horiek oraindik gaztetxo batzuk irango dituzterako. Baina, beste batzuk, Ane Arruti keia tarra bezala, joan dira kursalean Naizek duen gunera, batzutan handik eratitu gara, bai zinemaldian, bai Frantziago turra egiten dugunean, eta baina ez dago bat ere garbi. Hala ere, kasu hontan errua ere elkarbanatu dezakegu ze. Ubikazioa bazuen Lukenek, ubikazioa bazuten, gainontzeko taldekidek, eta kaso gutxi egin, eta hortxe Iñaki sortu direnak, baina tira. Aurre egingo dugu, Hemen daude, Garaiz iritsi dira. Aprobetxatuko du, Garaiz iritsi dira, eta gure mikrofonen aurrean daude, gure galderak erantzuteko, eta hortarako galdera egin behar da. Eta ekipo, lehenik eta behin, zer moduz juntzen larun bateko kontzertu baginagan? Oso ondo, egia esan guztua, espero ere bai, ilusio ono ibaginon, positibo, ez? Bete zana, azkenean restrikzio hauek nola baitxe bukatu jan hontan, jendea bere gogu guztikin etorri zan, guriakin bai, eta azkenean
bai gu zenatokitik eta bai exiatikan ikusten ditun gogoi altxatzeko azkenean bat indeu eta oso ondo gotzan. Asmatu genuen justu, jarri fetxa eta... Tatxak? Bai. Normalen beti izate dugu horaren mintuaneko gafia egala, orokorren. Eta oenguan, sortea aurpegi, ez? Asmatu da, sortu du, oenguan sortu du. Seguru taldeko norbaitek esatezula, aurreko asteburu hobeto zala bere garaien eta bida. Hobeto, asmatu dezu baino pleno, zaten den bezala. Zalantza askokin ibili ginen, egia esan urtarrilean diska atera, ez? Bai, zatek genuen, bueno, hor, baina gainean uki genuen, ja, ben ikusi genuen berrez gauza okertzen nahi zala, ez hainbeste itxoinda gero diska ateratzeko, ez, zalantza horiekin atera beharren, iraila arte itxoiteak ez, ja, beste itxoindeun. Zirto zarde horrela bakit hartu genuen, da... Asmatu? Bizitzan batzutan arriskatziak ere frutu emateula, da. Larun batekoa izan zen Auskor lanaren aurkezpen kontzertua, ez da? Bai, hoi da. Eta, bueno, zer moduzko horrela, esan dezue jendea zegoela, iruditan eta argazkitan eta ikusiet jendetza bildu zela, jendea berriro zutik ikuste horrek ere esaten dezuten bezala, ez, energia eta puntxa eman behar dure bai, zuek holtza gainean zaudetenean. Ba, egindoa zen 2 urte jo gabe, eta egile esan 2 urte jo gabe ondageo, eta batian diskuan aurkezpen kontzertua egin, eta justu murrizketak amaituta, eta bar, egile esan jendean berotasuna nabaritzia eta gauza erra izan zen, eta diskoan aurkezpenan kanta berri jotzia, eta berriz esperimentatzia zuzeneko kontzertu bat, bai publikoak beharra zeukala ikusi genuen, eta guke bai azken finean. Zago leku ere bai, ez? Leku ere bai. Aginan Eliza Zarra izeneko proiektu bat badao, kultura elkargune bat, eta berritu berria da, hau da, irikiera zan, aretoren irikiera gau ez, antzerkik eta bakarrizketak nituzte, baino juerga eta rock kontzertu bateako lehenengo gaua ua zan. Orduan, leku horrek badaka referentzialtasun bat usurbil eta inguruetan, dantza, juerga eta izerdi patxak botatzeko leku egoki bezala, eta orduan, nik ustetan etik anjuntu zala, ez? Gotan minutuan zaliak, baina baita ere gauaz disfrutatu nahi zuenak torri zian. Itzulera oso potentia, zentzu guztietan. Epatu duzu aurreko kontzertu izan zela orain dela 2 urte, izan zen jendea eserita, Usurbilgo kulturbiran edo horrela? Hoxe, bai, izan zen aurreko lehenengo kulturbiraren amaieran, ez? Horrez pana, aurreko duanak izan zen? 2 urte igual ezia, urte terdi. Urte terdi, bai. Justo kulturbiran agina mertan jo genuen, beha. Kanpuan, Eliza Zarroren kanpuan jo genuen, eserita. Eserita izan zen, joden kontzertu bakarra pandemia garaien guk, izan zen, eserita. Eta, guar politia izan zen, kulturbiran itxira ere bazalako, eta proiektu horrek ikizulako bere garaian bere arriskua, eta pozik ginen, gauza ondo juntzialako. Eta, berriz agina gultatu ginen, baina beste modu batean. Uste gaina, kontzertu hori izan zela nolabait mugarri bat Auskor iristeko, ez? Ez dakit kontzertua bera, baina irakurri dudanez, kontzertu ostean egontzen bazkari bat. Oia, kosteraz, informatago, Ja, kontzertu urta iritsi ginen. Badakizkigu esango zitugun gauzak ere. Sekretu txiki. Bai, den azio kontatuko baina. Ja, kontzertu urta iritsi baino lehen, denboraldi bat generaman, nahiko itzalita eta nahiko geldik. Eta kontzertu pixkat izan zen, erdi izte... Ez izte aldea, bai... Zalantzakin, bainat behar ezuan jotzen gukin. Hoi da. Eta kontzertu itakeo, ingenun bazkari bat. Irailan. Hoi da, irailan. 2008ko irailan. Ze horre zalantza genuen, segi aurrea, edo gehatu, o refundazio batin, edo... Houtzi. Hoi da, zerbait... Dena zion mai gainen. Hoi da, dena zion mai gainen. Orduan, hor erabaki bat hartu bertzen, eta erabaki jatea zen, kantak zeudela, baina hor zeuden, landu gabe eta bar, eta orduan pentsatu denun, aurrea jotzia. Atzera begira jarrita ere, noski, talde gaztea, zuen adinari erreparatuta oraindik nahiko gazte bazarete, baina berean urte asko daramatzan talde bat ere bada dolaren mintzoaz, eta hor ez da sortzen da dualidade hori, ez? Oraindik gazte, baina era berean
ibilia ikaragarria dela, eta horrek ere sortzen du ez. Halako zama, halako nekea, eta horrelako zalantzak eta sortzea kaso normalena ere bada ez. Bai, nik uste, aldi berian, zama hori, ezaugarri izan dara bai, aurrea tiratzen lagundu diguna, ez? Lagun koarrila gabea, baliabide oso egoki dazkau taldeakin jarraitzeko, ensaiatzeko lokal bate, ordaintza ez teuna, lokala jartzeguna, harreman oso gure artean, orduan, baldintzak ere, aldeko altzian, abestik ere bagen itxun batzuk, beste batzuk ez, baina ideia batzuk bai buruan, eta pare bat ere erdi amaituta, orduan, hoxe, urtebeteko prozesua izan zen, azkenengo iraila artekoa, grabaketa abuztuan udaran ingenun, baina hortxe, urtebeteko prozesua, kantak ensaiatu, kaina eman, eta hemen txegaude, nork esango zuen. Eta emaitza, hoxe aipatu dugun Auskor, diskoa da, nolabait mantendu dezu ez, aurreko diskoetako formula ez, badago roka, punk roka, badago energia hori, baina aldi berean ere oreka hori mantentzen duzte aurrekoetan bezala oso melodiko izaten jarraitzen dezutela. Odolari mitzazkenean bere melodikotasun hortan, ez? Loken abeslari demezela beha oso abeslari melodikoa da, bez? Eta, bai esan daiteke, odolari mitzaz ezautzen nuski entzute momentu gure diskau, ez? Auskor, ezautuko la taldia. Zango, odolari mitzo da, baina hoxe, gehiago sakondu ezkeo bere entzunaldi hoitan, ez? Kanta bakoitza gehoz behin da berriz entzun ezkeo, nabaretiko ere bai, heldutasun hori, ez? Eta eman den aldaketa ere bai, estilo aldetikan, kutsu batzutan, ez euneko ematean, baina bai, abesti batzutan mintza, bai. Aurreko galderakin lotuta, gu hasi ginean, bizitza erdia damakigu odolaren mintzoan ja, 30 urteaz, baina bizitza erdia damakigu, ze ni 16 urtekin da, jokin da, luken, 15-ekin, Amairu, horra hasi ginean jotzen, orduan, 30 dazkau, eta bain odolaren mintzoan jotzen, orduan, bai dago, aldaketa bat, eta bai dago heldutasun bat kantetan, eta zedontan ikustea garbi kantetan heldutasun bat dagoela bai musikaldetik eta bai letra aldetik. Letrai dagokinez gero goiurik helduko dio sarraskiari, baina horrela gehiegi zehaztu gabe, horren nabari da, ez hitzetan ez dakit adina baino ibilia, eta akaso badago, ez dakit pesimismotik, baino bai asumitzetik, bizitzan ja bagaude puntu batean, nonain bat gauza akaso ez ditugun egingo, ez dakit hortik ere badagoen, Luken. Bai, nik azken aldin esatetena da, aurreko diskak gehiago zela, lehenengo diska da, nerabe ameslari baten zeak dia, letrak dia, ez? Bigarren diska pixka da, nerabe gazte errebindikatzaile batenak, eta hau egitea pixkat, momentu bat iriztean, mundu aldatu nahi de, baina igual lehenengo barrua birazi berde, bez? Barrua ikertzen da, barrua aldatzen hasi berde, gero mundu aldatzen saiatzeko. Alegia, krisi betean ez palego, Pepe bozkatzen hariko litzateken, penalali baten ez da? Ez, egia esan, du digabe, ez da hitza pesimista nuke izango, baina bai da, letrak orokorren introspektiboak, ez barrura begirako letrak dira, eta osnarketarako letrak. Letra askoz ere helduagoak diala uste dut, aurreko letrak askoz azalekoagoak ez dut esan nahi, baina bai garbiak, ez? Letra irakurtzen dut, eta letra honi buruz itziten du. Honekin gertate zait, jendeak ez dakila letrak zer buruz itziten duen. Eta bakoitzak bere interpretazio egiten duela, eta hoi netzako letra on bat, letra ez ainon batetik banatzen duen amildegia da. Eta nik uste ontan badaudela letra batzuk, ze aurrekoan justu Iker Gurutxabakin ere bai honitzen da, berak botazizizkian letren inguruko osnoak eta batu, eta ez bat asmatu. Bat ez, spoilerrek ingoizki letren ingurun, bai, honek ez gortik eta hau. Iker Gurutxaga lankiaren aldea, alare, esan beharra daukat, busti egiten dela, eta ni ere musikari nahi zen neurrian, batzutan eskertzen dut kazetariak bustitzea. Nik hau entzuteit, edo diskontan somatzeiat, ez da egite mendik eta handik, eta batzutan, akaso ez da behin entzun talde hori, baina, ostia, bintzan norbaitek indik apustutxo bat horrez. Bai, nahi sekula etzieten nolako egin, kanta gartu eta banaka ikertu eta bota eta letra dauzea, honen ingurun da. Horrek emateik benetan musikaren inguruan egaitzuk hitz egiten, ez taldearen inguruko gauzetaz.
Gaina badaka estilo bat ez den dula. Bueno, niri iruditzen zait, edo oso bere esaldi bezala. Bai, Niri iruditzen zait, eta zuk esango dazu okerre banago, baina zuk esango dazu, baina niri iruditzen zait, eta hola botatzen du askotan. Bai. Aizu, bota ez, baina proposatuko diogu Lukeni, akaso akustik hartuta lehenengo kantua entzungo dugula. Zein izango da entzungo dugun lehena, Luken? Lehenengo izangoa diskako bigarren kanta, Biluzik. Izena du, eta bueno, da, nik uste, lehenengo abestia, konposatu genuna ez, diskotik, eta badaka, odurar mintzon beste abesti batzuk, dakaten ezaugarria dela doinu alaiak, bueno, letra ez aina alaia, ez? Doinua oso, nik pixkat hartze jo, hardcore amerikanoaren nola doinu eta alai horiek eta estribillo itxaskorra horiek, baina gero letraren edukia aldi berean, ez da hain positiboa, baizik eta egiten du pixkat damuaren inguruan, da damuaren kudeaketaren inguruan. Orduan, hankasartze horiek nola kudeatzen ditugun, eta askotan, ez dela ezer txarra, gure akatsak onartzea, baizik eta kontrako guztia, ez, heldutasunaren seinale, orduan, Biluzik. Zoaz, akustika horren bilea. Odolaren mintzoa gaur irukoan etorri da, baina akustiko honetan bakarka hariko zegu, Luken Arkarazo, gitarra akustikoa hartuta segituan, hemen bigarren kafean elaborategien. Biluzik izango da kanta, eta Luken Arkarazoke nahi duenean, emaiazu segunduan mikrofonoak behar bezala itxi eta irikitzeko. Eta orain bai, nahi duzunean, Luken. Kera ugari urte luzez, utzi dituzu alferri galtzen. Damugaren biarra mestu beharrean, damuarekin elkar bizitzak lapurtu zizkizun, sormenaren giltzak izoztutako bizitza triste bateko protagonista izan zinen. Dena erantzi, mugatzen zaituzten legeak, irakurri kontra esanen aldamio zarretatik. Hanka sartzeak, onartzearen ausardiaz. Samurtasunaren handitasuna, galtzaldearen garipena. Biluzik, zuen aurrera, gaur gatoz isildutakoak kantatzera, kolarrutxak izan garela onartzera, era honetan. Zalantzik gabe ezinuka, erritmoa markaturik dugula. Konpasar berdinak jarraitzen, bakoitza bereari begira. Nazkatu gara, eta pres gaude mina ematen duten egiak esaten. Hasiak gara, imaginatzen kexa hutsekin hemen alferrik zaude. Dena erantzi, mugatzen zaituzten legeak, irakurri kontra esanen aldamio zarretatik. Hanka sartzeak, onartzearen ausardiaz. Samurtasunaren handitasuna, galtzaldearen garipena. Zuen aurrera,
gaur gatoz isildutakoa kantatzera, koldarrutxak izan garela onartzera. Biluzik, iluntasuna, izan da diskide eta borreroa, zure faltan hartzen nuen logaeroa. Zuen aurrera, gaur gatoz isildutakoa kantatzera, koldarrutxak izan garela onartzera. Biluzik, iluntasuna, izan da diskide eta borreroa, zure faltan hartzen nuen drogaeroa. Autosuntzipen honetan eroalea, faltan hartzen nuen droga eroa. Earra, hortxe ba, Luken Arkarazoren lehena, odolaren mintzoarekin ari gara bigarren kafean, eta segituan, elkarrezketa gunean izango dugu bueltan, hartu arnasa lasai, ez larritu eta bestela egokituko zaie beste galderak erantzutea baina hasieran, baina aurrera egingo dugu. Eta aurrera egiteko, bueno, eskutan duzen diskorren ekoizpenaren inguruan ere aritu nahi dugu, ze ez da egit, bueno, kuadrilla bat zarete, kuadrilla horrek izan du bidelagun eta izan ditu bidelagun, etxeko hainbat, gero epatuko du kaki ere hortzi izan dela Arkarazo grabazio lanetan, baina, bueno, diskoa ere etxean ondu da, esan daiteke, ze, bueno, Garate Estudioak badira etxea. Luken entzat esango nuke odolaren mintzoa osatzen duzuen ontzat ere, bai, ez da? Bai, egia esan, grabatu ditugun kanta guztik eta ze guztik bertan grabatu adia. Eta lehenengo aldiz, ez dakizen bat urteekin sartuko baina berta grabatzea. 15 urteekin, 16ekin ja lehenengo maketa txiki hori atea genunean dano batea grabatu genuen, han bertan, dano batea jota, eta gero beste aurreko bi CD-ak bertan grabatu ditugu eta beti etxean bezala sentitu geha eta egile esan oso guztua beti. Azkenean esan ditek ere bai, ez talde bezala, bai ensaio lokalian, lagun arte hontan ez, hasi gehan bezala, azkenean heldutasun hori markatu deu dana garaten. Dana nindeu eta zorte ono izan deu, kaki, Lukenen aita, biologiko dana, baina bai gure aldetik izan dezake gure aita musikala izan dara. Baita ere. Kasi. Gero garri utzi berdane bai, hemen askotan gaizki ulertiko tegia, beha egiten lana dela ingeniero de sonido, Hoide bai. Ez du produzio joanik eta ez du itxen, ez batzuk igual pentsatzeko, Kaki Arkarazoren semean taldea, eta beri eskua, eta grabaketan da bai, soinuaren aldetik eta noski baietz, bero kompozizioan eta ikuspegitik eta beti utzi digu gure airea, eta bai, eta eskua sartu nahi izan dunen de... Bai, eta egia esan... Batzutan guztu jo, zehozte baina, batzutan ez. Onartu dizkigu gure akats larrinak eta musikalki lehen maketa hori entzunezkeo, esatezula ez kaki batek nola onartu zigunez, baina guztiz horri guztiak, guztiz errespetatu zigula gure maila o gure prozesua errespetatula guztiz. Baita, uste, nabardura ona dela, ze askotan produkzioa eta soinu ingeniariaren lanak ere nahastu egiten dira, eta ekoizpenean badago arregloa, badago soinu bilatzea, zati batzuk akaso solapatu egiten dira, ekoizleak bila dezake, instrumentazio aldetik sonido konkretu bat, eta teknikariak ere soinu hori landu, baina bat askoz esparru musikalagoan, sorkuntza prozesu horretan laguntzen, hemen Charlesak endu eta hemen sinte hau sartu eta hemen gitarra hau doblatu edo lako gauzetan egon daiteke ekoizlea, eta soinu ingenierak berriz instrumentu bakoitzaren ze sonido, zena asketa
eskapa horiek nola egin sonatu arazi, bueno, Lukenek ni baino gehiago daki hontaz, eta gaso ze horrek azalduko duzu, baina uste dut horti dagoela, ez? Bi esparruen arteko aldea, ez? Batak sormen prozesuan esku hartzen dut, eta besteak ez, ez? Eta nik uste dut, ontsa nintzen pentsatzen, etorri alda guren zaioen batean noiz baita. Ez produktoreak berez diska bat, niko ikusiet gero atxan lanetik, ez? Talde batek eskatzea honen diskoa grabatzea, diskoa produzitzea bi prozesu oso ezberdin dira. Oso ezberdin dira. Produkzioak esatiz du, taldearekin elkartu, ensaiatu, gomendioak eman, incluso kantak guztiz aldatzea askotan, ez? Bueno, kanta hola egin beharra, hola egin, igual estrofa aukendu, hemen pre-estribiloa jarri, gomendioak dira, gero taldeak nahi du nahi kendu, ez? Baina, da asko sorkuntza prozesuan eukitzea kanpo erreferente bat, edo kanpo eragin bat, askotan talde askok behar dutena, ez? Urte asko zuazenean beti berdinoak sortzen berdina teatzen da, ez? Orduan askotan eskatzen da kanpo esku hartze hori. Eta soinu ingenieriare lana da, jun, eta estudiora jun, estudioan bertan noski gauza asko sortzen dira, eta prozesu oso berezia da. Baina ez da gazterik ikusirik produkzio lan prebio batekin. Eta teknikariak momentu batean egin dezake proposamen bat produkzioan eragin izango duena, nik gitarra o akaso kenduko nuke edo atzea emango nuke edo beste modu batera egingo nuke. Baina hori izaten aldan bat, ez? Amplifikadore hau bestia, mikrofonoak nola kokatu, ze sonido, ze lortu nahi, ez? Hortan, bueno, Jokinek, Joanesek eta Lukenek Beñatekin batera, Jokin Irastortzak, Luken Arkarazok, Joanes Txuekak eta Beñat Txuekak osatzen dute taldea, grabazioa euren ardura izan da, baina horre izan dira, Kaki Arkarazo soinu teknikari lanetan izateaz gain, laguntzaile lanetan, Itxak Arruti, gitarran, nola Sertxen izen horretxiz? Takigu. Sertx, ez da? Sergio. Jarriko ekemen dizkoa. Bueno, Sertx, bai, denak duzen Sertx. Ahotsa eta Kaki Arkarazok parte hartu dela gitarran, eta hori oker espanaiz bai gertatuko zen lehenengoz odolaren mintzoan, eta esango nuke euskal musika gintzan ere urte desentetan, ez? Kaki gitarra bat hartu eta disko batean solo bat grabatzea. Bai, egile... Kontazak historio. Bai, egile esan. Kontazak, Egile esan, ja nasketak eta inda genitun, eta ja egina masterra iten. Eta, ez dakit... Gitarrik etzeon, grabatuta. Etzeon gitarrik, orokorrean edo solorik etzeon? Kakiren parte hartzik etzeon. Etzeon, ja, diskoa zijoan... Sole gabe. Kakin parte hartzik gabe. Eta azkakit azkenengo eguna izango zen masterra itena eginanla edo... Aizin atela zen, ni anen egon, adibidez. Jokin ere ez. Jokin da Luken etzeuden, eta nire nahiare... ez dakite, behentzeon, eta nitak eginan bakarri goien, eta azkenak kanta behin da berri zentzuten, eta azkenengo ikutuk ematen daula eginan, eta esan nion, ikaki kanta hone gitarra falta izolo ehar bat. Sartzak. Jode, arrai. 2 minutu solo bat. Eta, kakiak, etzekit, eta nun sartuko dit, eta eske hemen ez ziotokilik, eta hemen gitarra utziok, eta bestia etzekize, eta nun sartuko jo, eta. Zenion, ikustak. Gure gatik, bakik, gustatuko zaigu sartzia... Gu hasiko atxuk eta bukau, ez? Eta... hola egatu zen, eta geho bializigun bapatian masterra, eta ostra, azkenak kantan bapatian improvisatu intzina. Improvisatuta, kriston gitarra elegantea, eta... Bajo mentziok. Aina alture etzeok, Aian alde samarrinik aina altu etzeokela. Gazteriaren militante bat. Eta bideoklipean gutxi ikuste jaula. Horra zerretu, gehiak etatzea la. Amesten dudana ezin badut bete, zaidazu nor naizen. Txaloza parradak isildu zirela, ez altzara ohartzen. Babestuko jugu kale utxetan, guretzako soilik egindak. Guaintze torrek ez da? Bai, guaintxe. Garaitezinak izateko kontzertua.
Ba, hortxe Kaki Arkarazoren soloa, entzongo duzue lasaiz, azken 12 minutuak ditugu, sarraskiari heldu behar diogu, eta amaitzeko azken kantu bat ere jo behar du Lukenek, eta hau izango da gainera. Eta horretik da Sergio Ruiz González de Chavarri. González de Chavarri. Nire bilatu, Ba, gauza bat esango izuet, sarraskiari aurre egiteko hauxe da momentua. Sarraskia. Botago, Juri. Bueno, ni letrak bilatzen nahitu naiz, eta galdera batzu dauzkat. Azteko, diskoko lehenengo abestiko lehenengo esaldia da kaixo. Galdera bat egitera notor. Bazenekiten diskoa kaixo esanez hasi nahi zenutela? Ez, egia esan, baino kanta hori lehenengo jartzearen arrazoietako bat bai da, letraren galdera hori ez. Ongito horremukoa da, ez galdera da, behingoz aulkitik altxa aldaiteke inor. Ez, kontestuan jartzen du dizka. Esaldi hori ere apuntatuta daukat, behingoz aulkitik altxa aldaiteke inor, erreferientzia egiten dio pandemiarengatik kontzertuetan eseri da egotari. Zuzen, nik uste, pixkat, metafora bezala, azkene metafora bat ere bihurtu da, ez? Beti arauak bete behar ditugu, beti, ez? Beti zilegi da, arauak betetzea. Gero, ze gehiago, adibidez. Xamurtasunaren handitasuna, galtzailearen garaipena. Kanta honetan, iruditu zait, hola, konplexurik gabe, ez dakit, zuen auskortasuna onartzen dezuela, baina zer da galtzailearen garaipena? Zer irabazten du galtzaile batek? Bueno, nik uste horre odolaren mintzoaren esentzietako bat, minuta saiatu nintzala txertatzen, bueno, ez dakit, odolaren mintzoa ni personalkire bai, ustet gure bizitzetan oroko horren porrotera ez gaudela ohituta, baina ohikona porrota dala. Orduan, ez, dialektika o talka hortan bizigea, frustrazio hortan, eta frustrazio hoi onartzen ikasten dunaren garaipena, ez? Eta nola bizitzago garaipen txikiak gozatzen ikastea, gauza hondia den. Eta askotan, garaipen txiki horiek onartzen ikastea, bada onartzea baita ere, ez gehala hemen txikitatik, batez ere igual gizonei, ez? Erakutsi nahi izan diguten supergaraile garai ezin batzuk, baizik eta gure bai xamurra gala, zaurgarri gala, eta dena bezala auskorra gala, eta hori onartzea ez dara ezertxara. Aria tenkatzen iritsi ginen azken ondartzara. Hori entzundakoan, hasieran pentsatu dut, metaforiko izan daitekela, baina gero esan dut, agian azken ondartza hori literalki existitzen da. Orduan, galdera da, existitzen da azken ondartza hori? Bat mutrikumentza bada, ez? Gipuzkoako azkena, ez? Hori da, hau pixkatea besti erromantikoa, o ez erromantikoa da, eta batzutan, honek itzaiteko pixkat maziatzen harreman batzuk limiteaino tenkatzen, ez? Askoz ere sanoagoa denen tenkatu beharren haustea eta moztea, ez da, orduan, askotan iriste gala limite, azken ondartza hori da, limite hori, ez, ez da honen, ez, ezin dezunen inoa jarraitu, eta normalean gaina gauza dramatikoa da, azken ondartza hortan zure zai. Ui. Eta azkena, tarte honek sarraskia izena du, eta txantxetan, jarri genion izena, eta txantxetan egiten dugu, baina sarraskiak serioak izaten dira, eta zuek eskaini diozue abesti bat sarraski bati, Dos Pueblos, una voz, Montevideoko filtro ospitaleko inguruetan gertatutako sarraskiari. Nolatan, zergatik abesti hau? 2017 urtean askapenako brigada baten izalintzen, eta brigada, zu gara eskapenako formakuntzara juten, ez da egizun nola jongo zen ez, Montevideora juteatako zitzean, Argentina eta Montevideora. Eta, Norma Morroni zautu nun, Fernando Morroniren ama, Fernando Morroni da, Laurogeita Hamalauean han filtroko hospital kanpoan erailtzuten gaztetako bat Euskal Errefuxiatuen estraitazioaren kontra protestan ari zela. Eta bera ema hoendikan gaur egun dabil, justizia eskatzen, eta eskapenako brigada bat urtero juten da, urte mugan
familiari babes eman, da hango martxan, hango manifestazioan parte hartzen. Eta, bueno, han izan nintzen, eta kasualia izan zen, justo egon da urren gurten 25 urte beteziala. Eta hor dun Dos Pueblos una voz, filtro 25 urte, zan hasiera baten kantaren izena, kanta hau diskaren aurretik grabatuta dago, txertatu dugu ondoren, bueno, diskan pixkat, motxagoa Dos Pueblos una voz jarri dugu izena, eta hor denbora guzti Mendela ordena 25 urte, horretik handa referentzia. Eta bueno, da pixkat, bueno, sarrazki bat izan zala ez, azken estriloa izaten du ez, egia esan, bizitza sortu zen ondamendian, orain bi herri patu berari kantari ez, desastre hortan, bintzat bi herrien arteko lotura bat sortu zala. 5 minutu pasatxo ditugu arratsaleko 6etarako, nahiko eta justu azken kantua entzuteko, Jokin, Joanes eta Luken, mila esker gurera hurbiltzeagatik, eta orain Luken, bueno, azken kantu hori azkenak entzungo dugu, ez? Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoan odolaren mintzoa, Luken Arkarazok eskainiko digu, azkenak, nahi duzunean, Luken. Izarak astindu orduko, ikusi zaitu zoru zunetan. Itzalen pare, sialdi handien enkrak hori, zinbera beiratu etzaitu nahi ikusi. Terrudu naizela onartzen dudan arren, amesten dudana ezin badut bete, zaidazu nor naizen. Txalo zaparradak isildu zirela, ez altzara ohartzen. Erabaki bat ez hartzeak ez zaitu, damu hartaz libratzen. Zartu ginela, aitortuko dugu, kodartu ez esatearen. Argiak itzali orduko, somatzen zaitu diuntasunean. Zirikatzale, dena euki inorrez izateko, errazkeriaren militante bat gehiago. Te izan ninteken ari galdetzen diot gauero, amesten dudana ezin badut bete, esaidazu nor naizen. Txalo zaparradak isildu zirela, ez altzara ohartzen, babestuko jugu kale hutsetan, guretzako soilik egindako letrak, borrotaren kantariak, garaitezinak izateko kontzertuan. Maitutzat ematean, atzera begira, esaidazu zein den utzi. Duzun arrastoa, baina bidaia maitutzat ematean, ezin duzu ezer aldatu, eta horrek erretzen zaitu, erraustu arte. Amesten dudana ezin badut bete, zaidazu nor naizen. Txalo zaparradak isildu zirela, ez altzara ohartzen, babestuko jugu kale hutsetan, guretzako soilik egindako letrak,
porrotaren kantariak, garaitezinak izateko kontzertuan. Azkenak izango bada, etorri gaur gure gana, heldu estu izerdita dantzan. Bengoz gaua ameslari hona da, azkenak izango bada, altxakopak erantzi arantzak, heldu estu izerdita dantza. Bengoz gaua ameslari hona da, azkenak izango gara. Azkenak izango gara. Bihar arratsaldeko lauetan hemen, Naiz Irratiaren sintonian, bigarren kafean. Eskerrik asko, odolaren mintzotarrei. Keep calm and bigarren kafea.